Itsaso zakarra dago gaur ere eta olatuek gogor astindu dute Bermeo parean. Goizeko itsasgoran baina itsasoa ez da egon atzo iluntzean bezain haserre. Gauz hemen egunero sufriten egualdi santarra dagoeneko berton gau guztize eta zein guga. Horrunda errazaka bat bilorra motakue. Gantzeusten bazara nekez urten ondo dakizenak. Kalteen ebaluazioa egiten dabiltza seguru etxeetakoak. Más o menos 5.000, ahí dentro hay alguna de 15.000. Ontzietako kalteak 5.000 edo 15.000 euroto artekoak izan daitezkela dio. Uste da, 10 bat ontzik jasan dutela bete-betean itsasoaren zaplastekoa. Motorratan ezer baino gehiago. Kaskuek errekuperela izio zertxo. Espeadin apurtu, errekuperate. Baina motorrak, horrek bizek. Zapata da bote handize eta besti da, de bizek die. Oine, dekun problemi da bat ara edo. Bermeon pantalanak ere berriztu beharko dira eta kaia ere konpondu beharko da. Olatuek eduki duguzela azken egunetan, bai olatuek da gauza bat eta ja beste bata aina serre hori errezaka hori eduki dugune atzo gauien arratzaldeko 7:00 aurrera edo hori benetan, ez? Porturako sarbidea itxita egonda goizean eta portuko taberna eta dendetan garbiketak egiten ari ziren ura barruraino sartu zen eta. Ez da, alrebes izan dametik esartun da olatue, da erdirarte doin jago apurtxu bet. Esto zikutu, ikusten zuie altun dauela, da seguruk eta bakizu esaten dabila 15 sentimetrotik gora okitzeko gauzek, da... Barro arte, ganezkain jau. Bastante fuerza al agua. Kalteak zenbatu eta erreparatzeko orduak izango dira ondorengoak. Nien itzosun onduen bizi gara, badakigu olako sustuek emoten dauela momentu batzutan eta atzoko da benetan susto ikaragarri esan zen. Sirena hotza entzun da Gabaz Bermeon. Ontzi honek txikota apurtuta zuela itsasoan igaro du Gaba eta goizean sartu da portuan. Estualdia igarota, olatuek ikusmin handia piztu dute bizilagunen artean. Itsasoari begira daude Bermeon, apurka baretuz doan itsasoari begira.